Gipuzkoako beste herri batzuetan bezala, badire hilabete batzuk, Bergaran ere Altxa Burua izeneko taldea osatu dutela. Hezitzaileak, hezkuntza komunitateko kideak, gurasoak daude bertan, ez bakarrik Bergarrara gainera, izan ere batu dira, Antzulatik eta Elgetatik ere. Tira, gaur Miren Ros adituarekin hitzaldi tailerra antolatu dute, eta Miren gurean da gaur, eskertzen diogu bisita, ongi etorri Miren. Eskerrik asko Larraitz. Tira, heziketarekin lotutako hainbat gai daude mahai gainean, asko dira, zu gainera tailerrak egiten dituzu askotarikoak, mugikorrarekin edo teknologiarekin lotutakoa da tematika orain momentuan garrantzitsuena da kezka gehien sortzen duena? Bai, zalantza gabe, pilpilan dagoen gai bada, duela 10 urte beste hainbat eta hainbat gai lantzen genituen bezala, bat teknologia zen, orain uneko 80-85 mobilak, teknologia, hortan gabiltzak kezka oso edatua dagolako. Bai, eta zalantzari gabe ikusten dugulako, gure egunerokoan zer nolako eragina duen kontu honek, eta garrantzitsuenetakoa zure ustez menpekotasuna, sortzen duen menpekotasuna. Jartzen dugu foko askotan neskamutiko txikietan, gaztietan, hori zuzena da? Miren? Ba, ez. Ez, ni beti hitzaldiak aste ditut jartzen dut, ez? Gazteak eta pantaiak, gazteak eta mugikorrak, baina beti esaten dut, lehenbizi gure zilborrari begiratu behar diogu, bakoitza zer erabilera egiten deun ikusi behar deu. Ze azkenian, menpekotasuna, aipatzen zen du, menpekotasun hori danok harrapatzen gaitu. Pentsatu behar da, honi beti esaten dut, mugikorra desblokeatzen duen bakoitzean, otxuanko basuloan sartzen nahi gaila. Zergatik, mugikorran pantaila berak ere, bere diseinua dago gure arreta erakartzeko. Eta sartzen garenean sare sozialetan, interneteko edozein orrialdetan, dana dago diseinatuta gure arreta eta menpekotasun hori sortzeko. Orduan, lehenbizi ez dakat inongo zalantzarik helduok frenoa zapaldu eta pentsatu behar dau, hausnartu behar deu, zer erabilera egiten ari gara gu geu. Azkenean, guraso garen edo hezitzaile garen rol hortan, txiki batzu guri behira dazkau. Eta guk hor eredu izan behar deu. Horretarako nik uste inportanti da pixka pentsatzea egunean zehar zer erabilera egiten ari gara gu geu, eta hortik erabaki batzuk hartzen jutia erabilera egokiago baten alde. Bai, eta termino bat ere badago, nomofobia izeneko hain zuzen ere, zer da, Miren, eta nola gabiltza nomofobia kontuetan? Bueno, nomofobia hitz zaio, no mobilfobia, hau da, mugikor gabe egoteko sortzen duen antxietatea, urduritasuna, eta datuek esaten digute, biztanlerien uneko 53ak nomofobia omen dula. Ni beti aipatzen dut, hori da biztanleria hartuta, orokortasunean, nerabeak hartuko bagenituzken, ikustu dut uneko 89,9 zalantza gabe egongo zala. Hau da, urduritasuna mugikor gabe egotia. Etxetik atera, da, ostras, mugikorra astu dut, etxera gueltatuko naiz. Pegauta eraman behar deu gu geu helduak, mugikorra pegauta eraman behar deu beti egunero edozein plan dakaula ere, nire proposamena da pausu txikiak ematia, deskonexio, desintoxikazio horren alde. Eta beti aipatzen duten adibide, simple, netzako erresa dana, heldu bezala zure herrian, afari baldin badakazu, seme alaba baldin badituzu da bikotea baldin badakazu, esan, bikote, hemen afalduko deu, gaur mugikorra etxean utziko, ez dut beharrik. Eta holako pausuak ematean, netzako oso garrantzitsua eta baliotsua da. Ikusteko norberak bere gorputzean zenbaterainoko nomofobia hori dakan. Oso interesgarria. Bai, nik uste baiet. Bai, seinaleak badaude, ez da? Goizaren gozenengo goza mobila hartu, iratzargailu moduan erabili, bazkaritan be mobila aldamenean eduki, ohera joan aurretik azkenengo begirada mobilari, hemen dauzkat mezuak eta deiak berehala erantzuteko premia hori, horrek dira garrantzitsuena asko izango dira noski? Pila badaude. Ez dakit konstiente gehan zenbateraino. Askotan ez gara konstiente. Horregatik proposatzen dut, nik beti asteburu detox deitzen diot, asteburu oso bat saiatu mugikor gabe egoten. Ea berse gertatzen da, zenbat aldiz eramaten dezu eskua poltsikora edo poltsora mugikor hori behiratzeko. Niretzako oso importantia da horren konstiente izatea, pantaila bati behira gaudenean ez gaude presente, maite ditugun seme alaba horiekin eta beste pertsonekin noski, baina nik uste dut, zuk aipatu dituzun adibide horiek oso tipikoa diala, edo pediatrara goazela umiekin eta saigon behar hori eta mugikorra teatzen de, autobus paradan, hainbat eta hainbat momentutan mugikorraren menpe bizi garela, eta ez daula guk mugikorra kontrolatzen, baizik eta berak kontrolatzen gaitugu. Orduan nik uste dut, olako gauzak, mai gainean jartzia da bakoitzak autokritika bat itia, ostras, zerbait egin dezaket beti ere kontuan hartuta monstru baten barruan sartuta gaudela, esan nahi, eta azkenan txingurri batzu gara, eta gure esku dagoena zerbait egin dezakegu, baina kontuan izan behar deu nun gauden.
Ez da tresna neutro bat, ez da guraisa batzuk, beti jartzen eta adibide simple bada, guraisa batzuk hartzen ditugu zehozen mosteko, mostea bukatzen degunean guraisa horiek gorde egiten ditugu. Mugikorrekin ez zaigu hori gertatzen. Orduan, erabilera egoki bat itea oso zaila da, oso. Bai, eta zuzen kezka dagoelako sortzen dira, Bergaran sortu dan moduko altxaburua taldea, haiek gonbidatuta izan zara seminarioan, udala ere sartu da hor, ikastetxeak, talde sendoa da, hainbat herritakoak. Seinale da beraz kezka badagoela, zertan laguntzen dute olako taldeek zure ustez? Taldeek nik uste asko laguntzen dutela. Esan dizudan moduan, monstro baten barruan gaude, eta taldean indarra netzako ezinbestekoa da. Zarautzen duela 5 urte, 2019an, abiatu genduan Gure Aukera Guk 16 proiektua, ekimena, aitzindariak izan ginen, gurasoak elkartzen eta proposatzen adostasunak lortzian alde, ez? Hau da, atzeratuko diogu gure seme-alabei mugikorraren erosketa hori, eta hortik abiatuta, pausoak ematen joango gara, eta duela 5 urte, DBH baten, hau da, 12 urteko gaztetxo horiek gehiengo baten mugikorra zuten, eta gaur egun, 90% ez daka mugikorrik. Eta nik uste dut badala pausua. Eta asmoa da lusatzia. 16 urte erronka epe luzera da, hori bagenekien. Hasi ginean bondola 5 urte 16 hori esan eta esan, kritika ugari jaso genituen oso zaila zen, jendea batzuk barriten ziguten, nola da montra 16 urte hori asko da. Gaur egun eritzaldietan 16 urte horiek aipatzen ditu daina jendea gaztu barriten, ez du kritikatzen, beste puntu baten gauden, lehen aipatzen genduan ez, pilpilan dagoen gai badalako, eta kontzientzia handiagoa dago, terapeuta, pediatrak, irakaslek esaten digute zelako eragina izaten nahi du guztionek gure aurreta nerabiengan, eta nik uste dut 16 hori ja ez da inarrarua. Ja, bueno, zoze gertukoagoa bezala onartzen dugu. Hala ere, zaila da gurasoekin adostasun iristea eta betetzia. Guk esate dizut, 13-12 urteko gaztetxo horiek, 90% ez daka oraindik mugikorra eta gure asmoa da DBH pasa arte mantentzia eta aldeun neurrian, baina pixkanaka egin beharreko bide bada. Eta garrantzitsua da gurasoak kontzientziatua egotia merezi dula itxoitiak, eta ez da bakarrik itxoitia 16 urte bete arte TikToken sartzeko, Instagram zer dan ezagutzeko, justo al revés. Beraien mugikor propia eukitziak ez du esan nahi, ez dutela ezagutuko sare sozialak zer dira, no interneten zer dagoen. Nik uste ibilbide bat inberra dagoela atzeratze hortan, ez dela bakarrik atzeratziagatik. Eta nola lortu duzu atzerapen hori? Izan ere, solasaileak egin dituzu eta kontzientziazioa eragin gurasoengan, garrantzitsua da hemen talde lana, ze zaila da, danek deukenean nik nire semeari ez ematea pixkat baztertzen ari naizelako, hor sortzen dire dilema batzuk ez da? Bai, noski, horregatik da garrantzitsua taldean indarra. Beti aipatzen deu, maila bakoitzian, gela bakoitzian, X familiek mugikorra erosteko autu egiten dutela, eta perfecto dago bakoitzak erabakitzen du daskan egoerakin eta dakan informazio horrekin, ez? Guk ez du epaitzen guraso horiek, baina netzak oso garrantzitsua da erosten duten guraso horiek beste guztiak atzetik ez eramatia. Eta beste guraso horiek espadeu gure artean hitz egiten hori da gertatzen dena. Domino fitxa bezala, ez? Bat azten da papapa eta beste guztiak atzetik. Orduan, ekimena Gure Aukera Guk 16 sortu gena justo hortarako. Goazen batzera, oraindik erosi nahi ez deun gurasoak. Eta goazen gure artean, pixkat elkar babestera. Eta ideia oso sinplia da eta oso indartsua da. Eraginkorra da. Zergatik, gure seme-alabek beraien inguruko lagun gehienek espaldin badute mugikorrek beraiek ez dute beharrik sentitzen. Osea, hain sinplia da, orduan, goazen itxoitera, arriskutsua da, tresna hori beraiek oraindik ez daude prest ondo erabiltzeko, goazen atzeratzera, eta hortan, bidea hortan gabit. Hortan ari zarete. Tira, egiten dituzu saioak gurasoekin, eta behin eta berriz ari gara, gurasoek ze garrantzi dugun. Egiten dituzu baina saioak ere gaztetxoekin, eta galdetu nahi nutzun horren inguruan. Izan ere, gaztetxoak ze pertzepzio dute kontu honen inguruan? Kontzientzia badute, oso ondo dakite, zer dagoen jokoan, ez, bat ere, ze esango zenuke? Nik uste bor badago diferentzia bat, ez? Lehen hezkuntzako gaztiak, edo DBH-ko, edo batxikoekin dagoenean desberdina da, ez? Kontzientzia zerbait badago, nik esango nuke badaola. Nerabiekin, DBH bitik gora, batxira arte gutxi gora bera, oso erabilera, ez dakit nola esango, gehiegi erabiltzen dute eta ez ondo. Denboran esaten duzu? Denboran eta moduan baita ere. Menpekotasuna izugarria da. Konstiente dia, beraien menpekotasun hortaz, baina daude erresignazio, ez dakit euskara nola esaten den, erresignazio punto batekin, eske horrela da.
nire lagun guztiek birrielen dauden, Instagramen daude, ni ere hor nago. Bestela kanpo gelditzen naiz. Bestela kanpo gelditzen dira, eta hori errealide bada. Eta nahiz eta jakin hori menpekotasuna sortzen dula, arriskua daudela eta bar, hor daude esklabu esango nuke. Txikiagoa dianak beste ikuspuntu badute. Gaur Elorrion egon naiz eta LH5-ekuekin, eta haiek esaten zuen, guretzako ze triste iruditzen zaigu kalera ateatzen garenean, eta gu baino zaharragoa dian gazte horiek dana, banko baten danak mobilai begira ikusten ez, egotia hor. Eta esaten die, hori LH5-en hori esaten dezue, baina 2-3 urte barru horrela gongo zarete, eta beraiek batzuk eset, baina ez batzuk igual bai. Orduan ikustut hor badagoela kontzientzia maila pixkat edatzia. Zeume hauek hasten nahi dira, garatzen nahi dira. Oraindik tokatzen ez ezkien gauzak ikuste dituzte pantaila bat ematen baldin badiegu. Beraien garapenean oztopo izan daitezke pantailak, erloju mobilak, hor dago mundu bat luzerako joango litzatek, ez? Nik esango nizuke, kasu batzutan ikasle eta gaztetxo batzuk, famili batzuk, baina kontzientzia handiago dutela esango nizuke baita ere. Bai, eta esan didazu zaila dela erantzutea, baina nik galdera boten goitzut, zer da erabilera egokia orduan? Argi daukagu, oraindik ez, zer esango zenuke? Nik erabilera egoki bezala definitzen dut erabilera kontziente bat. Beste definizio batzuk egon lehizke, baina nik uste dut zuk hartzen desunean pantaila bat, eta erabakitzen desu noiz zer egin, noiz hasi, noiz bukatu, zertarako erabiliko deten, hau da, era kontziente baten erabiltzen desunean, nik uste erabilera egokia esan leikela. Ez bakarrik informazio bilatzeko edo lan egiteko, bezik eta entretenimendu hutsa. Demagun egun txar bat eukidezula, pixkat deskonektatu nahi dut, eta ez dakit YouTubeen o Instagramen erabiltzen dezun hortan, pixkat ebaditzeko, ez? Erabiliko dut, baina nik kontrolatzen dut ordu erdi eta listo. Eta erabilera egokia eta kontziente iteko, heldutasuna, formakuntza, eta sensibilizazioa, kontzientziazioa. Biru zutabe horiek beti markatzen ditut nahi eta nahi eskuak. Gu helduok espaldin badugu beti erabilera egoki bat egiten, gure gaztetxo nola ingo dute. Zalantzarik gabe betiko eredu garela, ez da? Bai, argi dago. Tira, miren, eman dizkiguzu, hainbat pintzela da, zure saioak eta tailerrak luzeagoak dira, eta zalantzarik gabe bertaratzen diren gurasoak akaso kontzientzia gehien haiek dute, ez da? Baita ere, hori egia da. Baina bakotxak bere bidea egin behar du, eta eskerrik asko laguntziarren. Zuei, gonbidapinagatik. Nahi duzuner arte.